Dakizunez, arinarinaren egitura 3 pausotan osatzen dugu. Pausu batetik bestera pasatzeko, zubi gisa media bat txertatzen dugu. Ikasiko duzun pausu hau, lehenengo edo 3. pausu bezala dantzatu dezakezu. L pausua ikasten hasi baino lehen, arinarinaren lehenengoko pausua gogoratzea komeni da. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gogoratzen? Hau gogoratuta, pausuarekin hasteko 2 kuartango egingo ditugu. Ezkerreko oinarekin hasita adibidez, prest, 1, 2, eta arinarineko lehenengo pausuarekin lotuko dugu. 1, 2, 3, 4. Eta orain gauza bera eskuineko oinarekin hasita. 2 kuartango, 1, 2, eta lehenengo pausua eskuinarekin. 1, 2, 3, 4. Berriz ezkerreko oinarekin 2 kuartango. 1, 2, eta 1, 2, 3, 4. Eskuinarekin 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ezkerrarekin 1, 2, 1, 2, 3, 4. Eskuin. 2, 1, 2, 3, 4. Pausu hau erosoagoa izateko, hanka